Eta gero junginen karmelitata. Ja, 8 urtekin jo. Bai, eta zemuzko giroa zehonean? Ba, oso txarra, zatizien monja batzuk, bueno, izaten guri La Rojas. Ja, nazionalista zinetenak. Bai, La Roja, nazionalista ginen eta La Rojak. Eta oso, monja baino gehiago neskak, oza launek, ziren oso bastatu ite zinen. Ja. Eta arropa aldetik eta hori nola? Ba, juten ginen bat atxurik. Eta gero gerran etorri ziren los de la carrocería modelo. Kutsileria, Ibarreses, Birore, San Lenao. Vale. Bueno, festa eta ospakizunek eta erromerit eta bitako? Ba, jo juten ginen Larraitza, San Pedro lunen Larraitza. Eta gero hemen errin txikitan ne bai. No, iten Zanzu eta Plazuelan. Plazuelan ne bai, esto San Juan y San Pedro igual, guain bezala. Eta goien. Grupo que bazaren, dantza egiten da gola. Da. Siglo XXko, eta Maribel Ezenarro, eta bitan. Bai, gero torri ziren las pospolines, ziren de esto emakumez, de las emakumez, las pospolines, eta horren juten ginen ensaiatzea. Dantza. Dantza nola ite zenuten alo agarrau edo? Suelto. Pospolines zan guain bezala, ematen duen bezala, nidek eta hoik. Bai. Éramos luego pospolines eta gero emakumez nosotras. Eta los hombres gudaris. Eta, bueno, ja hasi zanen gerra zibile? Gerra zibile ni neuken 8 urte. Eta sanoz nu batzoki, todo zienola dau bain. Onde zan hor zen batzoki. Y el eusko indarra, zeon, hemen Pedro Carniceronen, que era de Arana, la casa. De Eugenio Arana, zan etxea. Eta hor zeuken, y regentar se dice, ¿no? Los del siglo XX. Langile bezala, Langile bai. Eta hor zeuken los del eusko indarra, baina beti amatezen PNV eusko indarra, guain baino beto bat bezala. Amatezen, sí. La guerra da guain. Udaletxen ze goera edo zeon? Ba, udaletxen eratxe esan alkatea bakizu. Bai. Gerran. Eta jute zan isasondoa lan egitea. Baina ez guain bezala, etorte zan egunero baino lan hain da. Han lan hain eta gero etorte zan nonea. Ayuntamentua. Eta jute ziren Madrida, guain bezala. Eta jute ziren el correo. Eta beak boltsetio, beha patu behar diruen. El trenako. Ez zeuken, el ayuntamiento no había dinero. Jute beak patu ziren. Eta, bueno, gero ze pasau zan gerra hasi zanen? Eta gerra hasi zanen, ba, sartze ziren tropak, Donostitio honea eta jan entrau, eta eskolak itxi, eta fiesta, eta gu kontentu, unmesek ginen, eta gure etxen zeiten zuen? Bai, eta etortze ziren, eta eusko indarra, zion letrero bat, eusko indarra. Eran, Acción Nacionalista Vasca. Eta sartze zinen honea, aizkola batekin letreroa puskau, zatik jute zinen registratzea. Eta ofizina zeuken gure txeparen. Eta horra dana jaso, papelak eta danak kendu, eta ja sartu ziren, eta gero itezan desfile. Cuando entraban, las margaritas, esaten, las carlistas, desfile, con correaje eta dana de esto de color kaki, la falda color kaki, el correaje, la boina roja con su borla, eta pasatzen zin, eta gure txen, zeite zuen lehiakilak itxi. Eta bat, herrikoa, baki, itxera eta dana, botatzen zuen itxafogoz guri, lehioa. Pasatzen zin, eta gero, etorri zan, gure osaba hartu zuen, osaba soltero, eta eman zuen, ayuntamentun beran, zeon kalabozo, eta boste eman zuen. Siglo XXkoa, Espositokoa, Eskitxabel, eta gure osaba. Eta juten ginen, ni eta nire lehenguzu bat, egun bat bakarrik, baskarikin goizen. Boste egun eta kamioi baten hartu, eta asasua, etxarri noan hil zuen, etxarren. Hilin zuen, fusilauta. Eta osaba hori oso matxe zon, zuzarrena nola zinen. Eta gero etxe zarretan hasi zen zine aiten.
Eta zirkulo karlistan baita. Eta zirkulo karlistan laune jute ziren, eta patze zuen... De Valdez. Gutxi. Esto... 10 centimo. Bai, 50 centimos. Patze zuen, la entrada. Eta nero zaba horrek hil zuena, nire matezin erreala juteko altxetarreta. Baina, ni nintzen un poco bihurri eta akabatze zanen, egote zanan, pa komprobar, a ber, nintzen horrea. Beste leku batea. Beste bakoa eta nire juten nien, untza. Eta zuen aita... Eta gero, gerrea etorri zanen, nire ati eskapa huintzan, eta hartu zuen en Durango. Eta etorri zan avion partikular de Frantzia, esaten juteko, Frantzia, eta osaba batzu juntzien, baina nire ati harrapatu zuenan. Eta handio eman zuen Santoña. Eta nire zan ez dakit 2 urteo, karzelan. Eta gero handio Puerto Santa Maria, Cádiz. Eta nire zan 4 urte, zuraitak esaten dugu txigo, baina nik usten dela urte. Frankistak ordiz... Hori etortze zan agoston, Franco, mes de agosto Donostia. Eta orduan nite zuen, se recibe a Franco, eta jartze zuen una pancarta de lau a lau, viva Franco. Eta en el ayuntamiento jartze zien gastak de regalo, el llevar, eta zagarrak. Eta mantxoz eta hilabete. Egote zan, Donostin. Eta jendea, Purtuko jendea, los del puerto, hartu koltsoia eta ea baki basekien, karzelan eban barzuela eta ea jutezin. Karzelan, bai. Eta gero guratxe etorri zanen, ematezon propaganda. Partitu. Eta ni juten ditzen, etxe batzuta, ea matea. Baina orduan zein zuen, Zaldibiko batek, ean da zeon, eta ez anintzon zenek eman zion propaganda, eta eman zuen 6 hilabetekoa, Ondarreta, 6 hilabete, haneon zan. Kartzelan. Eta gero beste tanda baten, berriz, juntzan entierro zibil. Eta entierro zibil, izan arregi. Eta bizizan ondotaino, la zapateria de otaino. Eta juntzien asko, entierroa eta primero Patxi Turrioz, el satelite, pa ir a la cárcel. Eta gero juntzien asko. Eta esan zien o karzela o 10.000 pesta renta. O Jesus, multa. Eta gure kartu zon danak, jutea karzela. Eta non zin hilabete. Eta gero beste tanda baten, beste hilabete onza, o beste beste hilabete ere bai. Por gansadas de propaganda y así. Eta gu bakarrikatxe bai. Eta sartu zienen karlistak herrin edo zuen etxea baita juntzien? Junte ziren gure etxea registrat, koltsoia guzti bota. Gero liburuok zimauten jarri txaski baten. Eta ikulun tapauta zima horrekin eze amateko. Ez ikusteko, Euskeraz zerelako. Euskeraz eta zati genden nazionalistas horrekatio bakarrik. Han sartzen zuen dana. La doña Urraca. Eta mitinek itezin gerran, bakizu mitinez, antes de la guerra. Eta etorri zan, ¿cómo era? La Urraca pastor, a la Etxezarreta. Zintzan, hoi? Una indeseable. Eta etorri zan eta esatzen zuen bere gauzak eta los nacionalistas PNV zeren adarra jotxatio, ahí, ¿entendizu? Así zanen en la explicación, PNV danak atea zan zuti jarrita, exagerada! Eta orduan multea jarri ziren, hori esateatio. Multea bezin. Eta zerbait gehiago batzezu edo gara egitaz? Irratin egunkaritan eta hola garai hortan ze entzute zan edo ze notizia? La voz de su amo, zion bakarrik, marka bat. Komunistak, Bai, una radio, la voz de su amo, eta gutxitan zion. Baina beti iskutun, haitzen, clandestino, que decían, bai. Ez zuen uste. Adibidez CAF bezalako enpresa bat eta... La CAF, azitzen huelgak iten. Eta los eskiroles, jutezin lanea, eta ezin ajuten, ateatze zienen, botatze ziren hartoa, gallinaz, zate zien, eskirole izati, haik ez ziren juten.
Baina etortze zanen dirueko baratzeko aurreneko keak. Luego el teatro lo que hacíais. Bueno, guain, nire antzan. Gero frankismo garaien, euskera edo nola hasitzen sartzen herri. Hasi ginen, apaiz bat hemen Gaztañaga eta Garbine Sarasola eta ni eta... Pascual lehen da bizi hasi zien Beneditinok guri akusten. Euskeraz, zen, torrean. Zati, Don Bitor Mendizabal, utzizon diru batzuk kulturan eta gazte eta itxeko, launtzeko. Eta orduan sortu zen Escuela de Arte y Oficios. Eta gaztek ematen zuen jendea edadekoa, ematen zuen matematikaz eta eskolak ikasteko. Eta gero jarri zuen tailer batzuk, torno txiki batzukin da hola. Eta jende gaztean ikasi jentzon. Eta gero handi juten ziren fabrika handira. Gero sortu zen fabrika handin ere beste eskola bat eta hola. Eta gero guk hasi ginen euskerea nola bat indartu inbar gendula, zati oso utzita zeola, eta hasi ginen umei lanetik ateatakon, umei ematen eta holako gauzak, eta gero sortu gendun txistulari batzuk, eta handik antzerki egin behar gendula, eta antzerki euskeraz, eta juten ginen Radio Segura, grupo dana, han bertan, propaganda bezala. Eta guk nola jendea oraindik etzon hortan sinisten o ez dakiz zer, juten ginen gu sarrerak hartu, bakoitzek 50 hola eta juten ginen saltzen etxeta. Eta, bueno, teatros. Hola, sortu zen euskerea eta... Eta gero ikastola, handik, guraso batzuk konturatu ziren, gehiago inbertzala. Eta orduan hasi ziren, zean ematen. Almazen baten, o garaje osertzan ura. Ixiarreta hasi ziren leku. Eta gero handik, Ormazabalen eta Torrean ebai, eta gero diru pixka gurasok eta jarri gendu nazio batzuk, eta eosi gendun Karmelitan kolegioa. Zati, Karmelitan etzoken zeine, eta bialdu o ez da gizien zioten. Eta orduan ikastola eosin zon, kolegioura. Eta hor, itxentzan, indartu inda, eta oso egon atea zan hortik. Egiza aportatu zan oso gaizki, Franco temporan. Eta jarri zuen las mulas, como un papagar, hori ipatzen bazen duen, primera, segunda y tercera. Eta orduan jandek ezun, aragie, o zan en Semana Santa, la vigilia de Semana Santa. Eta patzen bazen duen hori, jandek ezu, bestela ezen duen jamer, hori. Eta gero entierro, zan primera, segunda y tercera categoría. Aurreneko patzen zuen gehiago, bigarrena, eta los pobres, la tercera.